110 lanpostu berriak, horietatik 100 ikertzaientzat, 4500 metro karratu, 13 laborategi eta 12 milioi euroko inbertsio hauek, zibernirgune zentroaren datu batzuk, baino ez dira. Ateak ireki ditu Miñano Teknologi Parkean, Araban. Energia metatzeko sektorean nazioarteko referentea izatearekin, asmoz. Energia era elektrokimikoan eta termikoan metatzeari begira egingo du lana, zeren eta energia iturri berreztigarrien garapena lortzeko funtsezkoak diren. Zentro hau euskal ikertzailez hornitzea da gure helburua. Gure hauskunde ekonomiko eta soziala ezagumenean oinarritu behar da. Eta lan honetan zik energigunea balio handia izango du. Nazioartean, goimaiako adituek parte hartuko dute proiektuan, haien batzorde zientifikoen bidez.